Maitasun mingotsak. Esnearekin ala limoiarekin? Utxik, mila esker. Eta ze moduz Oswaldorekin, Lastana? Aipatu ere ez. Alferutxa bihurtu da eskonduta gero. Nik senarra hobeto ezagutu izan banuen nintzen berarekin eskonduko. Arrek gorteiatzi hauteskunde kanpaina dela uste dute. Dotore asaltzen dira inoiz beteko ez dutena agintzen. Eta zu, Marta, Albertorekin ondo? Alberto, aipatu Nire izena ere ez. entzun aldu. Izugarria da, mila katx dauzka. Buru gogorra, petatxua, heldu gabea, eta okerrena, inoiz ez dela garaiz iristen. Utsazu. Penagarria da, bai, baina urkitu dut konponbidea. Ze konponbide. Zer barik, zein esan beharko nuke. Ikusten duzuenean ulertuko duzuen. Iriste errekongo da, ez da damak zain edukitzen dituenetakoa. Egun ondizula. Oh, egunon, Gaston, sartu. Hemen nago, txoputz, harrapatu zaitut. Ei, ez niri begiratu, ez dut ukitu ere egin. Bizitzan badira muturrekoak baino gauza mingarriagoak. Zer makilaka da? Ez, traizioa, Moises, saldukeria. Baina zuk ezin ulertu, sekula ez duzu andregairik izan. Ai, jende, hau bakarra da. Eutxigoiari. Nik hainbeste maite eta bera paliazo horrekin. Maitasun arazoak pitxu, Martak utzi egin zaitu? Zuri ez dizu ardura. Ni aditu araiz gai horretan. Satur satorra ezkontza aholkularia. Aholku bat nahi? Ez. Apeta bat da, pitxu. Emeak aldaberak dira, kaskarinak. Bizitzako eskolan ikasi dut. Itzuliko da, zaude ziur. Agur, Gaston. Bihar arte ingaraiz etorri. Zuri nola itxaronarazi, Lastana. Lastana. Bizitzako eskolan, Postaz lortu zenuen diploma? Oi, itxaron, pitxu. Esango dizut nola berreskuratu. Badago modurik? Bat bakarra. Aurkaria desagerrarazita. Nahikoa da Martaren gana garaiz joateko gauza ez izatea bihar. Zera, itxurazko egoeran behintzat. Izan da gehiagitxo izango. Andregaia berreskuratu nahi ala ez. Zure txanda, Platon. Gauzak argi? Bai, dotorea morroia, kapela jaka eta zorroarekin. Eta dirua? Hemen daukat, erdia orain eta gainerakoa gero. Txokolatezko txamponak? Bilete handirik ez, profesionalak gara. Oi! Baina, Ala jaina, postaria jo du! Kapela jaka eta zorroarekin esan duzu, etzen hori ala? alde begibistatik inozoa! Beno, gaur ez dugu egingo. Gogoratu, azpian pasatzean soka askatu eta zapla. Ondo irtengo da? Jakina! Oh, baina, Zure erruz izan da, kaikua! okerragoa ere izan ziren. Oh, kaka, pasada jada, utz egin dugu. Kaixo, egunon. Egunon. Eta dena prest biharko? Dena pres, Sarmanta. Charmanta. Hil egin behar du. Zikin egingo diogu xanfarin jantzi hori, ea Martari zer iruditzen zaion orduan. Bai. Oh, Gaston, zu beti garaiz. Kokazarra! Oh! Ai, ere!
Jarraiu. Barkatu, jauna, barkatu. Benetan, nahi gabe izan da, zindagizut. Istripua izan da, ez dakit nola gertatu den. Merezitako hartu duzu txori malo. Inoren Andregaia lapurtzen ibiltzeagatik. Baina, Alberto! Zer egin duzu? Zuregatik etorri da Gaston ni ikustera. Zer? Niregatik? Baina zuek biok esaltzarete. Gaston ordulari saltzailea da. Sorpresa eman nahi nizun. Inoiz ere ez zara garaiz iristen. Beraz, ordularia oparitzea otu zait. Ala ez duzu aitzakiarik izango. Tori, zuretzata. Guazen, Gaston. Hortaz, otxoputz, zure errua beraz. Kontuak argitu behar ditugu. Galditu, itzuli ona. Holtzarrau dastaraziko dizut. Arkakuso zorro hori desagertu eginda. Baina ezabiltza urrun, harrapatuko zaitut. Aurkituko zaitut, otxoputz, eta ikusiko duzu. Horra, otxoputz zarrapatzeko ordua. Zatoz ona, galdi, malapartatu hori! Berriro ere berandu zure oiotxoaren gana, Pitxu? Bai, eta gaur hain zuzen. Zer ba? Egun berezi alda gaurkoa. San Valentin eguna da, maite mingoen eguna. Abai? Ez dakit, gozogileen eguna dela esango nukenik. Baina guri ez digute sozik aterako, Pitxu? Zuri, agian, nik bihotz formako sagartarta eskatuta daukat. Eta tartan Martarentzat eraztun bat sartzeko esan diet gainera. Zuri zer barkatu asko baitauka. Aurrezki guztiak xautu ditut eraztuna erosten. Labean eza altzen urtuko behintzat. Oh, Alberto jauna, ez behar bat gertatu da. Hau nahi gabea, eraztuna desagertu da. Beno, tarta desagertu da eraztunarekin. Zer esan nahi duzu? Nasketa bat egonda banaketan, nahiko normala da. Ez arren nire eraztuna ez, eta orain zer? Ez goi beldu, oraindik bada itxaropenik. Ona bezero biren helbideak. Hauek ere bihotz formako sagartarta eskatu dute. Zoaz aiengana eta baliteke berreskuratu ahal izatea. Griselda fonkatuken, hemen galdetuko dut lehenik. Nola esan behar dizut, nik ez zaitut maite egon zarean. Une txarrean etorri naiz behar bada. Ota joka datorren lehen gizona nahiago zu baino. Nor jo du atea, nor sartu da, datorrela ona. Eta, nor da? Inorrez. Con la pasión de mi corazón yo las cruzo, saldu egin hauzu, Griselda. Zu saldu? Txente morrik ez duzu baliota. Mi corazón apurtu didazu, zer egin dizut ni, Griselda. Zuk trago baino ez didazu egiten. Amante bat duzu, zergatik, ni bezalako un hombre edukita. Lutsa zarrelako, horregatik. Egizu berriro, haukei egita, Griselda. Mirari bat beharko dut eraztuna berreskuratzeko. Amore mio, etzara benetan hariko, bihotza apurtu didazu. Esango dizut nik zer egin zure bihotzarrekin. Zorri zandori. Zure amantea da. Nora zoaz, itzuli hona. Utzi lobana hori. Non zaude, koldar zikina, armairuan ez da? Ole! Zure amantea da, azpizugea. Azalduko dizut guztia. Ixo, aurrena hile egingo zaitut. Tartaren bila nator, eraztunagatik. Eraztuna? Bai, ara, Guztia dakigutaz katebe desleiana. Baina hau ez da nire eraztuna, edo haziak indalabean. Adios, Griselda. Zuk ez duzu merezi nire baitasunik. Bitxitegira daramateraztuna balio zuen uskeria berreskuratzeko. Esan oiden legez, diruak ez dakar zoriona. Azte zakarkiloa mozkotea. Ez zaidazu aipatu. Ea zurre errastun horri aurkitzen duzun. Bai, tira, aukera bakarra gelditzen zait. Bai, nor da?
Ara, zera, historio luzea da Macmordo Andrea. Gozotegitik nator, sagartarta bat erosi duzu. Orain konbidatuak dauzkat, zatoz geroan. Beranduegi da, jada. Eraztuna berreskuratu behar dut nola edo ala. Eseri hortxe maitea, mila esker tartaren gatik. Etzen beharrezkoa. Benetan lastana nire bizitzako San Valentin egunik ederrena dau. Te pixka bat? Zer diozu? Oh, itxaron oraitxen ator. Zu berriro! Itzuli ona berehala! Itzuli tarta hori! Lagundu ero amorratu bat hemen! Nire eraztuna nahi nuen, baina hemen ez dago. Mesedez, azalduko aldidazu mutur sartze hau. Saiatu naiz azaltzen, baina ez ditutzi bere buruarekin hitz egiten duen ero honek. Aiene, ikusi egin nauzu. Izan ere, hain da tristea San Valentin eguna bakarrik igaro beharra. Nola liteke, zu bezalako neska ederra bakarrik zatozte hartzera nirekin. Alberto, ene kutxuna, zelako tarta zoragarria. Ze tarta? Zuko paritu didazuna, kremazko tarta hau. Gozotegikoak ekarri dit lore sorta politonekin. Esker mila, Alberto. Zera, gozotegikoak. Bai? Barkatu, dei bat egin dezaket? Ze, gustatu zaizu sorpresa? Aurkitu dut zure eraztuna. Sagar tartaren ordez, kremazko tartan ipini dut nahaztuta. Arrosa sorta bidali diot okerra barkatuko didazulakoan. Barkatuta, mila esker, agur? Oh, Marta, azela zaitua hartu dudan, galdutako eraztuna azaldu da azkenean. Ze eraztun baina, zertaz ari zara? Nire oparia, eraztuna!